Agurterdi Orozkoko frontoitik, emakume pelotarien eguna ospatuko dute gaur, 3. aldiz duela 2 urte lehendabiziko ekitaldia Mailabian egin zuten iaz Zeanurira eraman zituzten pilotariak eta gaur Orozkora ekarri dituzte. Xavier Santamaria, Bizkaiko Federazioko kideetako bat da, antolatzailea, ongi etorri. Ongi etorri, bai, kaixo inigo. Lanpetuta zabiltzate azken boladan, ekitaldiak hemen, ekitaldiakan, uradana antolatzea ez da zuentzat samurra izango. Bai, egia zen maiatzeko hilabetean nahiko lanpeturik ibili gara, Bizkaiko Soarteko jokoekin, gero ere Kopa Derioko finalekin, lauterdikoa. Eta asteburunetan, emakume pilotari eguna eta baita Euskadiko Eskuarteko jokoak ditugu martxan, beraz, espertxeko demorarik ez. Gero ikusiko dugu, zenbat emakume etorri diren, baina banaka-banaka, ari dira, klubez klub, herri dena pelota lekura azaltzen. Hori da, bai, nik uste neska nahiko etorriko dira gaurko honetan, eta, bere eguna da eta ospakizun eguna. Hasi dira, pilotariak ordenean ateratzen, 27 klub dira, guztira Bizkaikoak, denek ez dute ordezkaritzarik izango, baina mordoska bat bai, etorriko dira, txikiak, adin ertainekoak eta nagusiagoak denak batera elkartuko dira, eta polita da, horrelako festa bat urtero bizi izatea, duela 2 urte lehendabizikoa antolatu ondoren, Xabi. Egia esan jai hau horren dela 3 urte berreskuratu zen, aurreko urteetan ere, hor Getxo aldean, Faduran eta ere antolatzen zen, baina, azkeneko juntarekin ere berreskuratu zen, eta, 3 urtetan behin edo egitetik, urtero egitera pasa ginen, eta dela 2 urte, Mailabian egin zen lehenengoa, bigarrena Zeanurin pasan urtean, eta urtengoa berriz hemen, Orozkoko frontoian. Arteaga, Mailabia, Sopela, Zeanuri, Jurreta, Elorrio, Basauri, Berriz, Areatza, Bakio, Zornotza, Abadiño, Orozko, Larrabetzu, Usansolo, Sestao, Mungia, Lemoa, Atxondo, Lea Ibarra, Zamudio, Gatika, Zaldibar, Zierbena, Getxo, Laukiz eta Urdulitz. Hoietxe dira Bizkaian gaur egun diren taldeak eta klub hauetako ordezkariak hortxe dituzue gaurko festa handiari hasiera emateko. Aurkezpenaren ondoren, pelotan jokatzen hasiko dira emakumeak lehendabizi, paletaz, gomazko pilotarekin, 4 bikote ikusiko ditugu eta kiniela jokatuko dute. Idane Iturbe eta Anne Fuentes, lehendabiziko bikotea, Maria Fuentes eta Andere Canales, urdinez jokatuko dutenak, Irantzu Idoiaga eta Naia Zugaza Txuriz, 3. bikotea eta 4. Maialen Rodriguez eta Naia Ugarriza. Tantoa egiten duen bikoteak urrengoa jokatuko du eta utxe egiten duenak Xabi kanpora. Hori da, kiniela formatuarekin jokatzea erabaki dugu, pasan urtean bezala. Eta, formatu honekin partiduak nahiko intentsuak dira eta, 4 bikoteak egon barko dira adi eta laster jokoan sartzeko. Eta, nire ustez formatu honekin partidu ikusgarriak ikusteko aukera dugu. Anne Fuentes Basauriko atzelaria da, ere bikotea etxekoa, Orozko Olgetan taldekoa, Maria Fuentes Anere Naizpada, hau ere Bidebieta Basaurikoa, eta atzelaria bertakoa, Orozkokoa, Olgetan klubekoa, Andere. Urtze ditugu aizpak elkarren aurka jokatzen, askotan jokatu dute elkarrekin elkarren aurka, eta gero ere eskupilotako partiduan ikusiko dugu beraien 3. aizpa, Paula. Eta urten arte izan den presidenta Jose Manuel Fuentesek badeko etxean 3 neska pilotari. Lehendabiziko tantoa jokan eta tantoa Maria Fuentesek egin du, beraz aurreneko puntua urdinentzat izango da. Orain txuriak sartuko dira gorrien ordez eta horrela jarraian bikote batek 15 tanto egin arte. Zain dauden bakarrak orain arte Maialen Rodriguez eta Naia Ugarriza, baina bigarren tantoa jokatu orduko iritsiko da euren txanda. Irantzu Idoiaga aurrelari txuria eta Naia Zugaza atzelaria, biak Larrabetzutik etorriak. Olarreta klubatik etorritako pilotariak eta Olarretak ere lan ikaragarria egindako azken urte hauetan, bai eskuz, bai palaz, eta bai mutietan, bai nesketan.
Besta polita bizi izan genuenan duela gutxi. Bai, emakume cup finalean, eta bueno, hartze izan zen frontoia topera, beteta, eta Olerreta pilota elkartetik aparte, beste klub bat badau, Txokoan pilota elkartea, eta hortxe dira, bueno, esku pilotan aritzen diren neska federatu pilo bat. Gaurko honetan ezin izan dira etorri, Hernanin uste dut, badagoela beste nesken pilota topaketa bat, eta horretaz aparte, bere entrenatzailea, gaur arte izan den entrenatzailea, Joanes, Kanadara doa, ez dakit ikasten edo lana doan, baina bere agurra ere bertan egingo diote omenalditxo bat. Gipuzkoan Hernanin antolatu dute eta Araban ere, badakit asteburu honetan, antzeko ekitaldiren bat antolatzekoak zirela. Jokoan orain lehendabiziko aldiz, Idoiaga eta Zuaza, Maria eta Andere lehendabiziko antoa lortzen ikusi ditugu, eta bigarrena oraintxe ezin izan baitu Naiak pelota hori frontisean ipini. Azken ikotea oraintxe sartuko da kantxan. Aurrelaria Maialen Rodríguez, hau ere Larrabetzukoa, eta Naia Ugarriza Orozkokoa. Beraz, herriko hiru neskatxa ikusiko ditugu Kiniela honetan jokatzen. Bai, gure ustez nahiko bikote parekatuak dira. Bikote hauek, Pablo Fustok prestaturikoak dira. Esan beharra dago, Pablo Fusto gurekin aritzen den teknikaria dela. Gaurko honetan urte guztietan emakume pilotari egunan izan dakoa, baina urten ezin izan datorri, atzo gauean ditu zidan, gaueko 10etan, eta esan da, familia batek joan zala bere etxera sorpresa moduan, eta gaur arratsalde pasa beraiekin egongo da. Baina, urtean zehar lan nahiko indakoa da, egunero neskekin entrenatzen duena, bai frontoian, bai trinketean, eta gaur gurekin ez da ezin izango da egon, baina merezitako oporrak emango dizkio gaurko honetan. Pablo Fusto gaur egun profesional mailako txapelketa jokatzen ari da, eta gainera amateur mailako pilotari batekin, Iker Gordonekin ez zuzen ere, ondo bideratu dute, euren sailkapena ikusiko dugu, zer egiten duten azkenean, eta Iker Gordonen erretik ere, etorri dira neskatxa batzuk eta ikusiko ditugu. Bai, uste dut ekainak 18an izango dela finala, eta final horren aurretik ere, nesken partidu batzuk ere antolatu ditugu, gomazkoen, paleta gomaz open txapelketa ireki bat, eta profesionalen aurretik ere, Bizkaiko neskak ere parte hartuko dute, eta txapelketa polita ere beraientzat. Gorriek aurreneko tanto egin dute, eta orain txuriek ere bai, beraz punturik gabe, tantorik egin gabe dauden bakarrak, Maialen Rodríguez eta Naia Ugarriza, tanto bakarra jokatu dute, gura ez dute egiterik izan, orain izango dute beste aukera bat. Aurrelari guztiak, eta aurrekoa jarrita ikusten ari gara, Xavier. Bai, araudiak ala markatzen du, aurrelariak betaurrekoekin jokatu behar dutela. Baina, gure ustez eta Bizkaiko Federakuntzako teknikarien ustez, saiatuko gara araudi hori aldatzen, eta nire ustez, atxelariak betaurrekoekin jokatzen. Normalen ez da ikusten, ez dira ikusten normalen istripuak atxelarien artean, baina egon lehik eta beti nire ustez segurtasuna lehen da bizikoa izan behar dela, eta batzutan atxelari bezala jokatzen duten neskak ere aurrea jokatzen dute, eta gero betarrekoak jartzen dutenean ez daude eroso, eta lehenik eta behin segurtasun aldetik eta gero ohitura aldetik nik uste gomaz bai mutietan bai nesketan lau pilotariek betarrekoekin jokatu beharko zutela. Berde lortu dute lehen da biziko puntua, baina orain kanpora joan dira. Maria Fuentesek egin baitu urdinentzat laugarrena oso pizkor, plazaratu da lehen da biziko tantotik Maria, eta maila ona erakusten ari da. Aipatu duzu betaurrekoena, Javiernik asko ezagutzen ditut, begia pelotan jokatzen galdutakoak. Aspaldiko urtetan, batzuek orain dela 40 urte, beste batzuk orain dela 30, baina ez du ematen, baina arriskua badu. Bai, pilota maziza da, ez? Azkenean pilota honek gogortzu dator abiadura handiarekin, eta
bueno, gorputzeko edozein zati, edozein atalean kolpe hartuta, moratoia ere azkar ateratzen da, begietan, gainera duen neurriekin, bueno, oso arriskutsua da nire ustez. Fuentes aizpak, nor baino nor indartsuago, aurrelariak jo, atzelariak erantzun. Orain Andere Canales. Sobi Urriz, Udane Iturbe sartu da, baztertu egin zaio Andereri. Zabaletik atzelari gorriak Zabalera. Andere ez da iritsi, tantoa gorrientzat, bigarrena. Ere komentatu beharra dugu, Maria Fuentesek ere gomazko paletaz aparte ere, eskusibilitakoa dela, eta urten ere, frontenisean ibilitakoa, eta Grobni txapelketan, Ane 10 pilotaria, atxondoko pilotariarekin, urten txapela lortu duten, esken frontenis mailan, eta bai gomaz, bai eskuz baiz frontenisean, danetan kokatzen duen pilotaria da, Maria. Antxan orain, irantzuetan Naia, bigarren tantoa lortu Naian. Erki jodu, errebesez. Bai, nesketan askotan ikusten dugun jokaldia da errebesa. Neskek batxutan, ez deki beharreko indarra eskerreko eskoa barrekin jotzeko, eta neska askok errebesez ipintzen dira. Hirugarrena gorrientzat utz egin baitu Naia Zugazak. Pelota erraza zirudien, baina erori egin zaio, eta kantxan orain Maialen eta Naia Ugarriza. Bai, aurtengo Euskadi txapelketako azpitxapeldunak. Gomazko paletan. Denboraldi polita egindakoa, Larraitzuko pilotariak. Eta pilotari gaztetxoak lehengoan galdetu nizuen. Mutilak ere asko mendalitza gaur egun, ez? Bai, eskolarteko txapelketan, bai mutietan eta bai nesketan antolatzen dugu. Eta, gaur egun neska gehiago ditugu eskolartekoan mutiak baino. Baina, pasen urtean aldatu gendun apur bat ere mutien araudia, topaketa moduan antolatu gendun. Eta, topaketa moduan antolatzen den iaia guztia funtzionatzen du, eta ere goraka doaz mutie, bai, minitenisekin hasten dira, tenis pelotan antzeko bat, txikiagoa, eta gero gomara edo larruzko paletara pasatzen dira. Eta hor ere pilotari asko ditugu. Datuak hementxe ditut, eskolar mailan nesketan, baditugu 120 bat neska palaz jokatzen dutena, gomaz eta minitenizan, eta 60 bat eskuz. Guztia 180 pilotari eskolar mailan. Eta federatuetan 100 bat eskuz 30, eta palaz 60. Beraz, kopuru polita Bizkaian. Jokoan 11. tantoa, aurretik batekin da bibikote, 4 punturekin eta beste biak puntu banarekin. Gorriak eta urdinak hain zuzen ere, sailkapen buruaren bila, urdinentzat izango da, gora bat baitu, Udane Iturbek, erreza zirudien pilota. Hori ikusten dugu, jotxera jandala, eta ez du ondo enpalatu, eta pilota goiko koltsoian jodu. Eta berotzen hasi da ja pilota, Bai, oin ja gehiago ateratzen ari da pelota. Eta hor ere pelotan ere badakit Euskadiko federakuntzak lan zaila duela, badaudela proposamen batzuk. Pilota hauek 58 gramokoak dira, gero Gipuzkoan 74 gramoko pilotekin jokatzen dira, eta tarteko pilotaren bat lortu behar dela uste dut, batzuk biziegiak dira, beste batzuk motelegiak, eta hortxe da bize Euskadiko federakuntzako teknikariak, eta ia barruen urterako pilotak homologazioa lortzen dugun, eta 60 bat edo 58 gramoko pilota tarteko bat lortzen dugun, eta horretarako bai Gipuzkoako federazioa, Arabakoa eta Bizkaikoa adostasun batera heldu beharko gara, eta nik uste hori nesken onerako izango dela. Neskenean alde handia dago
hori, 56, 58 gramoko pilota batetik 74 gramoko pilota batera. Alde handia dago, alde txikia dagoela ematen duen arren, garamo gutxi direla ematen duen arren. Bai, azkenean erlazioa palako pisuakin egin behar da, eta pala guzti pisu antzekoak dira, baina pelotak ez orduen hor dago kalkulatu beharreko relazioa, eta nabaritzen da pilo bat, partidu bat asko aldatzen da pilota batetik bestera jokatzera. Bigarren tantoa eskuratuta, Irantzu eta Naia Zugaza, kantxan orain aurkariak Maialen Rodriguez eta Naia Ugarriza. Oso pelotaka da indartsua jodu atzelari txuriak, aztertu egin zaio eta ezin izango du eraman Naia Ugarrizak, hirugarrena Irantzu eta Zugazarentzat. Nahiko estua doa, orain arteko kiniela eren bat jokatu dute. Maria Fuentesek eta Andere Canalesek 5 puntu dituzte, 4 Udanek eta Ane Fuentesek, eta 3 Irantzuk eta Naia Zugazak. Bai, bikotak nire ustez neko parekatuak daude, indakoak, eta bueno, nabarmen dira orain bikote gorriak eta urdinek, baina nik uste ondino tanto politak ikusteko aukera izango dugula. Pelotalekuari buruz ez dugu ezer askorik esan, baina ez da ez luzea ez laburra, 12 kuadro terdi inguru ditu. Bai, pilotaleku ona, hemen ere partidu asko jokatutakoa, bai eskuz, bai palas, ze azkenean Orozkoko kluba, Orozko olketan pilota elkarteak, ume pilo bat dauz, ume pilo bat bitu, bai eskuz eta palas, bai federatu eta eskolar mailan. Eta bueno, frontoi honetatik aparte plazan beste frontoi oso frontoi bitxia, aterpe ondoan duena, eta hortxe txapelketa lokal bat antolatzen du, orain ekainean 24 uste dute finalak jokatuko dituztela. Eta bueno, hemen frontoi hau herritik apur bat ez dago urrun, baina ez dago beste frontoia bezala kokaturik. Eta bueno, jendea etortzen da, baina beste frontoietan antolatzen dituzten txapelketetan herri guztia doa pilota ikustera. Gorrakatu eta gogorra izan da ikusi berri dugun tantoa, azkenean txapara joan zaio pilota Udane Iturberi, tantoa zurientzat eta harrapatu dituzte. Barian izan dituzten biak. Hosti iruditen ere ikusten genuen Humberto Alzaga. Humberto badabil ere Orozkoko pilota elkartean, lanean, entrenatzaile moduan. Eta gero, federazioko epaile ofiziala bai, eta materiale autatzaile bezala. Beraz, Humberto bere ez dauka espertzeko denborarik. Pilatu egin zaio pilota Andereri, moldatu da ala ere eramateko. Irantzuk atzeratu, hau ere gainean da. Aztertu, ezkerrarekin ahoko zuloan utzi dio Mariari eta honek hortik min egingo du. Bai, aurretik nahiko gogotsu jotzen du pilota Mariak eta aukera duenan ere hor ikusten dugun biparetaz ere oso ondo jokatzen behitu beste da. Biparetaz oso ausartia da Maria eta biparetaz ere tanto asko lortzen ditu eta ondo dominatzen duen jokaldia da. Orozkoko udal pilotalekuan gaude, emakume pilotarien eguna ospatzen, 3. ekitaldia da urtengoa, lehendabizikoa Mailabian antolatu zuten 2014an, bigarrena ia Zeanurin, eta 2016koa aurten Orozkon lehendabizi 8 pilotari ikusten ari gara, kiniela jokatzen ari dira paletaz, gomazko pilotarekin, gero eskuz arituko dira 2 bikote eta ondoren partida jokatuko dute gomazko pilotarekin berriro 2 bikotek. Bai, azkeneko partiduan, elite niveleko partidua dela esan genezakeen. Azkenean Olatxe eta Anek irabazi zuten aurtengo graunia ere, 22 azpikotan. Juvenietan ere txapela irabizitakoak dira. Eta beste bikotea beraz, Leire Txaniz, guztiontzako ezaguna den pilotaria, aurtengo grauniko txapelduna ere, itxaso praderarekin. Eta gaurko honetan, Iratxe Benitorekin jokatuko du, Zaratomoko pilotariarekin, eta nik uste ere, partidu polita ikusiko dugula azkenekoa. Iruñeko Labrit pilotalekuan ikusi genuen bai, eliteko txapelketa hori nola irabazi zuten, Nafarroako
bikote veteranoaren kontra. Pablo Justo prestatutako neskek garaipen polita lortu zuten Nafarroako hiriburuan joan den hilean Rauni txapelketako finaletan. Bai, azken urteotan txapel batzuk lortu dira Raunian, eta azkenean hor ikusi izan da Pablo Fustoren lana, ez? Maria pelota ondo baztertu du, ezkerrez jaso Naia Ugarrizak, atzera Mariak, zazpitik bederatzira joan pelota, ederki erantzun dio hortik Naia Ugarrizak, aukera orain, urdinentzat, kanta berdek lortu dute. Bai, markagailuan atzetik doaz, baina jokoan ez da antzematen diferentzia handirik. Baina azkenean Kiniela formatu honekin hori gerta daiteke, ez? Kanpoan gelditzea eta gero tantoak egiteko zailtasun gehiago ekitea. Ezkerrez eraman du Ane Fuentesek, pauso bat atzera Maialenek eta bikain atzeratu. Defentsa lanean orain atzelari gorria. Naia Ugarriza ezkerrez, sartzeko aukera orain Udanek. Arrastoa zaintzen bi epaileak. Barruan eman du potea. Bai, pikote hauetako atzelariek normalean eskerrez jokatzen dute. Esku aldatzen dute, konfiantza handia dute esker eskuarekin. Ies egin dio Maria Fuentesi pilota goiko koltsoira. Eta kantxan orain Irantzu eta Naia Zugaza. Zazpiko marra ez zuen aparte, baina ona izan da. Aukera orain Udane Iturriarentzat oso atzera. Denbora izan du Naia Zugazak iristeko. Gainera aterrizaio pilota aurrelari gorriari ez du aprobetxatu. Eta agintzen hasi nahian orain Naia Zugaza. Bai, horatzetik nahiko eroso jokatzen du Naiak. Eta ikusten dugu moduan oso ondo baztertzen den pilota, eta bai eskuz, bai eskerrez oso atzelari segurua da. Eta konfiantza handia dauka eskerrezkoarekin bai. Eta oso ondo moldatzen da atzetik. Momentuz, hiru bikote elkarrengandik oso gertu, eta bakarra da atzeraxiago gelditu dena. Maialen Rodriguez eta Naia Ugarriza hain zuzen ere, punturekin gelditu dira. Eta beste hirurak puntu bakarraren aldearekin 6-5 eta 5. Bai, 15 tantotara, estu jango da, nik uste Kiniela hau, amaier arte. Eta oraindik ere denbora dute bikote berdeak tantoak lortzeko. Beraz itxaron barko dugu jakiteko. Nork lortzen duen, mendabiziko partionetako, Kiniela hauetako garaipen. Kinielak berez, zesta puntan jokatzen hasiko ziren, Amerika aldean, okerrezpanago, baina, beste aplikazio bat izan dute, pala munduan, eta nik uste arrakastatxo izan dela. Bai, egia esan Kinielak ere afizionatu mailan ere jokatutakoak dira. Palan bai banaka, bai binaka, hor Patxi Zizkarrek antolatutako zirkuituan, hemen jozetako zirkuituan. Eta baita ere badaude beste kasuak eskupilota taldean, adibidez, gure klubean, Santurtziko Itxasalde pilota taldean, hor hasi ginen orain dela 5 urte, Kiniela sistema hori erabiltzen lauterdian, eta mendabizik urtean nahiko berez izan zen, jendeak ez zuen oso ondo ulertzen zergaitia edo zelan jokatzen zen, eta formatua gustokoa izan zen, eta aurten ere lauterdiko jokamoldea Kiniela moduan jokatuko ditugu finalerdiak eta baita finala. Irantzu Idoiaga eta Naia Zugaza aurre hartuta azkeneko tanto egin ondoren, beti gora etorri dira, 7rekin sailkapen buruan gelditu dira, puntu batera Maria Fuentes eta Andere Canales, eta 5ekin Udane Iturbe eta Ane Fuentes. Atzera xamar oraingoz, Maialen eta Naia Ugarriza gelditu dira. Ane Fuentesek atzeratu, eutsi Naia Zugazak, airez sartu da Udane. Udane ere pilotari ausartia da,
eta beti duanean aireen bila errez doa, eta aurrean ere arriskutsua den pilotari. Paretaren bila zijoa, baina ez du aztertu pilota. Haze eskuinka da jo duen. Bai. Atzelari txuriak, orain aurrelaria sartu da jokoan. 8. tantoaren bila. Errebesez. Bai, ezkerrez ondo moldatzen da, baina normalean errebesa erabiltzen du nahiak eta konfiantza handiarekin. Ipareta Anek. Atzera Irantzuk. Nahia Zugaza. Azker pareta ikutu eta atera eginda eskubiz jotzeko moduan. Ipareta, harrapatuko du Irantzuk. Ila gainetik pasazuen eta tanto izango da. Bai, horrezi eran. Erreazioa esan dute zuriek, Bai. Azkenean tantu batzuk jarraian lortu dituzte eta hortxe dira orain, horretik. Larrabetzuko Olarreta taldekoak dira biak. Eta oraingoz erdia iragan duten bakarrak beraiek dira. Eta gainera bikote gazteena. 9. orain. Ezin izan baitu Andere Canalesek pelota hori ikutu ere egin. 14 urte ditu Irantzuk eta Nahiak 15. Bai. 19ko bi daude hemen. Ane Fuentes eta Maialen Rodríguez. 17 ditu Anderek. 15 Udanek. 15 Nahia Zugazak. Eta gazteena denetan Nahia Ugarrizarekin batera Irantzu Idoiaga. Berdeek egingo ote dute tantoa, bai. Maikora. Azkenean adinez berenetakoak, baina bueno, niveles antzekoak eta bueno, tenifikazioan antolatzen ditugun entrenamenduetan adinaz aparte normalean hartzen duguna kontuen izaten da nivela. Eta bueno, joko molde hauetan badaude kaeteak 22 azpikoko neskekin entrenatzen dutenak eta nivel antzekoa bada bientzako egokia. Ondo, Ane Fuentes. Begiren un jarrikion pilota Nahia Ugarrizari, ez du ezker hormatik ateratzerik izan. 6. gorrientzat. 6 punturekin berdinduta daude gorriak eta burdinak. Goraxeago txuriak eta beheraxeago berdeak. Maria Fuentesek aterako du. Maria Fuentes akatzaile ona da, beti pilota bote egin baino lehen pentsatzen du normalean nora bota eta normalean sake onak egiten dituen aurrelaria da eta nahiko kontzentraturik jokatzen duena. Askotan elkarrekin jokatzen dutenean eta bueno, aizpak normalean urduriego jokatzen dute. Ondo atzeratu duanek. Txaparen gainean geldituko zaio ardurari gorriari, Udana iritsi da. Ane Fuentes. Maria. Biziago jodu. Beti paretaren bila. Ane. Bai. Oso ondo bastartzen du pilota eta beti intentsioarekin botatzen duen pilotaria da. Zer egiten duen, zabaletik. Batxutan ere horatzetik ere biparetaren bile joten da. Normalean Ane. Naiz paurrean duela agian. Bai, ez da sartu. Bere burua saltzeko beldurrez edo. Bai, azkenean ondo kokatzen da beti kantxan. Maria, batxutan ere atzera doa. Bai, orain, bai. Eta gero bihurritzera joan da txokoan. Polita tantoa. Naiz eta amaiera utxarekin izan duen. Bai, esaten genuen bezala, Maria normalean atxera etorten da, atxeraria laguntzeko eta hor oso arriskutsua da, bai biparetekin, bai pilota txapagaineko jokaldi horrekin. Eta horregatik, bere aizpa badaki eta igual horregatik askotan ez da sortuko biparetak botatzen da. Sailkapeneko lehendabiziko bi postuetan dauden, bi bikoteak jokoan.
9 punturekin Irantzu eta Naia Zugaza, 2 gutxiago dituzte Udane Iturbek eta Ane Fuentesek. Udane. Naia. Ane. Eta berriro paretara. Eta hor errebesez Naia oso ondo. Aurre egin duru. Orain, bi pareta. Ederra. Naia Zugaza eta Margarren tantea. Oso pilotari askarra Naia, partiduak oso ondo irakurtzen duena. Eta bueno, normalean partiduetan pilota gutxi faiatzen dituen. Maialen Rodríguez eta Naia Ugarriza kantxan. Naia eta Naia bi atzelariak orain. Ondo baztertu du. Saia doa, ondo, eramandakoa. Oso bat atzera. Irantzuk. Atzelaria behartu nahian. Ondo atera du atzetik Naia Ugarrizak. Eskubiz jotzeko aukera. Ederki jotakoa. Ondo. Bai, postura oso polita deko Naia Ugarrizak. Ere goiko posturarekin oso ondo jotakoa. Eraman ala ere. Ze pilota eraman duen orain. Bai. Berriz ere atzera. Eta egin dominatzera. Pilota saia ipini du hor. 3 tanto bakarrik egin dituzte urdinek, baina gehiago egiteko ahala badute. Bai, pilota errez batzuk ere faiatu dituzte eta gero, bueno, tantoak ere, eramateko pilota saiak ere galdu dituzte. Horregaitik markailuan atxetik doaz, baina joko aldetik neko paretakoak dira lau bikoteak. Ezker hor maikutu du Maialenen pilotakadak. Zabaldu egintzaio, kanpora bai. Tantoa berde entzat izango da, laugarrena. Ondo landutako tantoa eta azkenean laugarren tantoa bai, nire egintzat. Maria Fuentes eta Andere Canales sartu dira. Kanpora orain arteko liderrak. Maria. Hortxe du aire sartzeko aukera, keinu egin baina utzi egin dio atzelariari. Andere. Ondo. Maialen Rodríguez. Andere Canales. Pilota saia eramando, kontuz bodearekin, ondo. Arne zegoen Maria Fuentes, hori bien tartean gelditu da, eraman. Dipareta azkarra orain Mariak eta zazpigarren tantoa urdinentzat. Bai, oso tantu polita lortutakoa. Eta berriro ere dipareta segindakoa. Udane eta Ane orain kantxan. Maria indartsu. Bibikote hauek berdinduta daude. Eta hor berriro atxelaria laguntzeko asmoz. Bostean jarri eta Egurrean orain. Maria Fuentes. Ane Geraman. Ez du asmatu pelotak da honetan. Bipareta orain luzea. Eta tanto. Etzekien ziur atzean izango zuen laguna edo ez, eta kezka horrekin sartu dela iruditu zait. Bai, nire bai. Ezekien ondo kokaturik ongo zan bere atxelaria eta ia bote pronton sartu da eta enparatu ezin. Irantzu eta Naia Zugaza orain. Amarrera iritsi diren bakarrak beraiek dira oraingoz. Ane Fuentes. Bora. Airez neko postura behartuan sartu da Udane goiko koltsoira. 11garrena Irantzu eta Naia Zugazarentzat. Jotxereian da eta bueno, neko behartuta eta goiko koltsoira bota du zuzenean. Eta bueno, ere komentatu beharra dugu neskatu guzti hauek ere eskolarteko txapelketatik pasa direla. Eta bueno, badara matxatela 3 urte minimo behintzat txapelketa ondo antolatuko txapelketa batean, maila antolatzen dena, eta bueno, hori ere federatu mailan nabaritasun dugu Bizkaian. Eta bueno, Bizkaiko maila asko igo da.
eta hor emaitzak baditu, bai, komentatoko Agraunian ere Euskal Ligan bebai, eta kluben txapelketa pribatuetan ere eta Euskadiko zirkuituan ere emaitza honak lortu dituzte gure neskek. Naia Zugaza aurreraria sartu da. Ondo Naia Zugaza, intentzioz jotako pilotaka da. Pilota saia doa. Naia Ugarrizak. Ondo jetxitakoa. Ederki jasotakoa. Atzera orain. Irantzu Idoiagak. Kanpora. 12. Irantzu eta Naia Zugazarentzat 3 bakarrik falta zaizkie kiniela irabazteko. Bai, ez dakit Naia urduri egongo den etxean jokatu izanagatik, baina normalean ez dituen beste pilota galtzen eta horregaitik doaz, apur betatxetik markagilua. Lehen da biziko sakea luzea egin du Maria Fuentesek, oso sake zaila izango zen bestela. Baina Humberto Alzaga atzelari hauen marrak zaintzen ari da. Eta argi ikusi du zazpiko arrastoa gainditu egin duela pelota. Naia. Maria oso ondo. Bien tartera. Bote egingo dio. Ederki orain ere. Kolpe guztiak intentsioarekin. Bai txokora, bai atxera luze. Eta berriro dana baztertuz. Atzelariaren lana, Andare Canales. Naia. Eta bueno, Andere ere atxetik lantxukuna egiten gaurko honetan. Harrapatu du Mariak, aukera orain Irantzurentzat, oso ondo. Bai, oso ondo jetxitakoa, bien tartera. Zulo ikusi du eta pentsatu bari bota du. Aurrez lan gehiena atzelariak egin du Naia Zugazak, baina lehen da biziko aukera garbia ikusi duenean, ez du tsegin Irantzu Idoiagak. Begia non pilota han jarri du. Gantxan orain, Udane eta Ane. 14. Huts egin baitu, atzelari gorriak oso gertu dute garaipena Larrabetzukoek. Bai, hor esan baztertutako pilota, baina bueno, eramatekoa zen, eta bueno. Txaloak Irantzu Idoiagarentzat azken sakea egin aurretik. Ezker horma jodu. Ezkerrez sartu da aurrelaria. Sartuko da, bai. Irantzu. Naia Ugarriza. Naia Zugaza, oso indartsu. Kolpe oso polita emandakoa, ondo gozatuz. Aurrean harrapatuko du. Atzera Irantzuk. Ezkerrez eraman, baina beste aukera bat badu. Jokaldi egiten hasi. Nahiak ezin. Tantoa bikote berdearentzat 5. Urrengo tantoetan lortu beharko dute 15. tantoa. Hemen berdeko oso ondo jokatutako tantoa eta azkenen tantoa beraintzat. Tanto jara luzea egin beharko lukete bestek. Eta beste pasa bat. Aurretik doan bikote hori harrapatzeko. Alde handia lortu dute azkenean Irantzuk eta Nahiak. Bai, azkeneko partzialean oso tanto asko lortu dituzte eta garaipena oso gortu dute. Maria. Oso ondo. Aurreko eskuinkada bikaina izan da eta baita urrengoa ere. Bai, normalean bere jokoa hori da, badaki, bueno, eskuin besoarekin indar handia duela, pilota oso atxan jartzen duela, orduan hortantoa lantzen du eta gero aurrean duenean pentsatu gabe bai, biparetak edo txapagainekoak oso ondo dominatzen dituen jokaldiak dira eta berak badaki hori eta beste bat. Eta beste bat. Gatzigarrena. Hor berriro zuloa ikusita oso ondo jetitako. Txaloak berriro Luzegi. Tanto izan daitekeelakoan, baina sake luzea atera du Irantzuk. Beste bat
ateratzeko aukera izango du. Seguronik berriro txaloak entzuteko intentzioak egin duela. Oraingoan ez ditu entzun, baina baliteke, tanto hau egiten ez badute, berriro sartu eta berriz sakatu behar izatea. Maria, min egiteko pelota ona zuen, bien tartean jarri, ondo erantzun dio Naia Zugazak. Utzi irantzuk. Naia. Betik oso ondo jotzen du Naiak, postura oso polita deko, eta oso ondo atxaratzen du pilota postura horrekin. Maria. Eraman Anderek. Oskarren kuadrora jetxi irantzu. Maria. Irantzu. Andere Canales. Atzera Naia Zugazak. Zaila doa pilota. Ondo. Oso ondo atera du. Eskatu Naiak. Maria ezin izan du jokoz kanpo utzi. Naia. Erki Maria. Amarrera joango da pilota hori eta hortik ezin. Amargarrena urdinentzat. Berandu xamar piztu dira. Bai. Nik uste Mariak duen jokoarekin lehenago sartu behar izan zala hor aurrean, airez eta jokatzen. Sakearen jabe orain Maialen Rodríguez. Bostantorekin, sailkapenaren azken postuan daude oraingoz berdeak, 6. sakez lortu du. Eta kantxan orain, Udane eta Ane. Hor nahiko behartuta sartu da. Eta postu horretan izan du pilota frontesira eraman. Ondo airez Maialen, Ane. Maialen berriro. Aurrera egin nahi zuen Anek, baina pelota atzera bota du azkenean. Aurrelari berdeak. Zabaletik pelota bihurritzen ahalegindu da Udane. Ane. Maialen eta Ane. Ondo baztertutakoa. Aia Guarriza. Atzera orain, aurrelari gorriak. Gora. Bai, ahora revesez palako kanpoko aldean jota. Bai, gora bota du. Eta beste aukera bat, Irantzu eta Naia Zugazarentzat 14 tonto lotu dituzte eta bukatu dute. Erantzun kaskarra eman dio Maialen Rodríguezek Irantzuren sakeari. 15. Larra bertutik etorritako bikoteak lortu du. Irantzu Idoiagak eta Naia Zugazak. Erlantz Garziaren neskatoak. Erlantzek ere Komasko paletan aritzen dana. Eta hortxe emaitza ere, berenaren emaitza hortxe da. Idoia eta Zugazak 15. Maria Fuentesek eta Canalesek 10. Iturbek eta Ane Fuentesek 8 eta Maialen Rodríguezek eta Naia Ugarrizak 7. Amaitu dute beraz. Kiniela, berehala eskuz jokatzen ikusiko ditugu 4 neskato. Amaika eta 12 urteko 4 pilotari ikusiko ditugu orain. Eskuz Olgetan Izaro Blanco, Ainhoa Romero, Paula Fuentes eta Paula Garai. Bertakoa da Izaro, Olgetan Orozkoko taldekoa, Lemoarra Ainhoa Romero, Basauritik etorri da Paula Fuentes eta Sopelako Kurenekoa da Paula Garai. Berotzen ikusi ditugu Xabier Santamaria eta ondo jokatzen dutela, ez dago zalantzarik. Bai oso ondo moldatzen diren neskatoak dutigu hemen. Ainhoa Romero ere eskolarteko nesken txapelketa berezi horretan jokatzen duena.
beste ordea paletas handitzen dira, eta baina bueno, eskuz oso ondo moldatzen dira. Guztiak hasitakoak eskuz hasitakoak dira, eta bueno, partidu polita ikusiko dugu segurenik, hori ikusita posturak eta duten teknika, nik uste etorkizunan ere nahiko ondo jugatuko dutela eskuz. Izaro Blanco da denetan gaztena, 11 urte, beste 3 12 dituzte. Ainhoa Romero atzelaria da, Lemoarra, eta aurrean izango dituztenak Paula Fuentes, 12 urteko basauriarra, eta Paula Garai, adin bereko sopeloztarra. Lehen Paula Fuentesen 2 aizpa ikusi ditugu, Maria eta Ane. Tamen hirugarrena. Etxeko hirugarrena. Bai. Eta gurasoak armailetan. Bai. Jose Manolek ez deko aspertzeko denborarik. Familian hiru alabekin eta gainera 3 pilotariak, eta bueno, lehen presidentea izan da frontoetatik ikusten genduen, baina oingoan be frontoetatik ikusten jarretuko dugu. Hasi da partida. Izaro Blancoren sakearekin, Paula Garaik erantzungo dio, abizenak esan beharko ditugu urdinen kasuan, biak Paula baitira. Bai. Aztertzen ahaligindu da Garai, oso ondo, azker libre erakutsi du, Ainhoa Romerok. Eskubizorain, atzelari gorriak. Aztertu arren, azkerrez ondo zabaldu du Paula Garaik, Izaro Blanco, zabaletik Orozkokoak, pelota arrotu, Paula Garai. Eta bueno, hor postura politak ikusten dituguna. Eta bai, oin ere eskerrez. Eta indarrez ere. Pilota bereziak dira neskentzako. Oso pilota bigunak dira. Eta neurria ere ez da mutien bardina. Pube txikiagoa, esku txikiagoa dutelako. Eta hementxe Oteroren pilotekin moldatzen gara. Normalan eskolarteko txapelketan eta erakustalietan. Juan Carlos Otero, bere garaian balista profesionala izandakoa, aspaldi pelotagilea da. Eta ark egindako pilota da. Gaur neskek eskuz jokatzeko erabili duten hau. Lehen da biziko tantoa oso luzea, oso gogorra. Eta hemen beste batzutan izaten da. Laukotetik baten bat erren gelditzen dela, baina hemen laurek pelotan oso ondo egiten dutela erakutsi dute aurreneko tantoan. Bai. Nik uste partidu parekatua izango dela eta laurek ikuskazun handia emango dutela. Paula Fuentesen sakea, Izarok erantzun. Bote handia egin dio, txapagainan moztu Paula Fuentesek. Paula Garai orain, Ainhoa. Lehen aipatu dugu moduan, lehenengo partiduan, Bizkaia mailan 61 neska daude eskuz aritzen direna eskolar mailan. Beraz ez dira lehen moduko 10, 12, 15 neskatu horiek, baizik eta 60 dira eta datu garrantzitsua, eta bueno, urtengoa ja 3. urtea, eskolarteko esku pilota txapelketa neskena martxan jarri genuenetik, eta hortxe 12 neskatutik 60 pasa dugu 3 urtetan. Huts orain atzelari urdinak, bigarren tantoa gorrientzat 2-1. Lehen da biziko tantoa luzeagoa izan da ondorengo biak baino. Eta Oterok ere, bueno, bai eskolarrentzako pilotak prestatzen ditu, eta baita federatuen mailan berak prestatuako pilotak dira, eta bueno, emakume cup final horietan larraitxun ospatutakoak ere Oteroren pilotarekin jokatu zen. Ainhoa Romero. Paula Garai. Izaro Blanco sartuko da jokoan, ez du behar bezala gozatu. Arazer egin duen Paula Fuentesek, tantoa berak ez ustean harrapatu du. Bai, azkeneko momentuan eskua sartu eta oso ondo zabalduz tantoa lortu du. Ez duen espero, ez da bere atzelariak ere begira.
Ez? Eta azkenean Paula bere aizpa bezala, Maria bezala oso ausartia da jokoan. Golea zera mandu orain. Ainhoa. Berriz ere zabaldu ezkerrez. Ernez egoen Izaro Blanco. Ainhoa. Oso ondo. Ezkerrez. Bikain moldatzen ari da Paula. Berriz ere moztu. Jaso berriz ere. Hirugarrena jarraian. Azetantoa. Eraman hau ere. Txaloak bukatu bat niren. Mataren eskubia eta bestearen ezkerra. Izaro sartu da orain. Paula Fuentes. Ainhoa. Harrapatu hori ere. Uts, gero Ainhoa Romero kantua urdin hiruetari. Bueno, partidu honekin argi ikusten da hori. Neskek ere oso ondo jokatzen dutela eskuz. Eta txikitatik hori. Jokaldi guztiak eta postura guztiak dominatzen dituztela. Eta bueno, oain tipikoa da, baina oain urte batzuk atxera ez zeuden neska askorik, bueno, Patri eta Espinar eta bueno, bebai ere David Tejeroren arreba, Cristina Tejero ere Bizkaia mailan, infantil mailar arte, gaztetxoak arte Bizkaiko pilotari onenetarikoekin aritzen zen. Eta bueno, azkenean infantil mailan, bueno, utzi izan zuten, bai Patrik, bai Kristinak. Bueno, jarraipenik ez zegoelako. Orain emakume cup txapelketa horrekin jarraipena dute, eta nik uste etorkizunean neska pilo bat ibiliko direla eskupilotan ere. Esertzera doaz. 6. tantoa jokatu ondoren. Bai, 6 tanto, baino 6ak oso parekatuak eta adin honetan ere oraindik ez dute lehenago nekatzen dira eta tantoa egiteko pilota asko jo behar dira eta merezitutako ultra gutxoa. Azkar itzuli dira kantxan. Eta hortxe dira pilotak begiratzen, azkenean pilota berdinarik jokatuko dutela uste dut. Baina, bueno, ohitura hori ere gaztetatik hartu behar da, baina maila honetan eta pilota hauetan guztiak oso antzekoak dira. Baina, bueno, kasi behar dute ere pilota aldatzen. Paula Garay. Izaro Blanco. Ainhoa. Gehiago ari dira atzelariak jokoan sartzen. Deja da orain. Oso bizkorra da pelota horietara iristeko atzelari urdina. Bai sartu da aurrelaria laguntzeko. Airez. Oso ondo. Tanto. Bai, oso ausarti. Bikote gorriko atzelariak eta urte lortu du eskera Airez egindako tantoa. Paularen sakea. Baztertu errestuarekin Ainhoa Romerok. Ezkerrez Zabalera. Eskubiz orain. Paula Garay. Izaro. Guts, handia gainera. Bai. Normalen ere esan beharra dugu eskolarteko txapelketan jokotara jokatzen dela. Eta bueno, aurrelari eta txelariek beraien rolak aldatzen dituztela. Eta bueno, gaurko honetan uste dut 15 jokatuko dela eta ez dela aldaketarik egongo. Erakustaldi moduko partidua dalako, baina normalen eskolarteko txapelketan bai aurrean, bai atzean jokatzen dutela, eta bueno, hori nik usteneko positiboa dela, bai sakeak egiteko, sakeak zean egin ikasteko, eta baita errestuak, eta bueno, horrela etxera jokatzeko adin hauetan garrantzitsua delako. Gero ere sakea alternoa da, eskolarteko txapelketan. Mikel Urrutiko etxearen garaian ez zegoen horrelakorik, baina ark ikasi du bi eta jokatzen aurrelari eta atzelari. Bai, Mikel badaki ondo jokatzen, bai aurrean, bai atzean, eta fenomeno. Berdinketaren bila Gorriak 4-5. Paula Garay, ezkerrez Dotore zabaldu. Izaro. Berriz ere lehengo tokira. Botek eskarra egin dio Izaro hori, baina ondo moldatu da eramateko.
Ainhoa erdian utzi du eta huts Paula Fuentesek kantoa gorrientzat, 3. berdinketa. Zabalera txoko asmo zian da, eta oso nik uste nahiko ben hartu duela, eta bai, eta azkenean txapapen. Paula Fuentesen sakea, Ainhoa Romerok ezkerrez arrotuta erantzun. Huts orain ezkerrez Lemoako atzelariak, kantoa urdin. Bai, eta horreko tantoan nik uste alrebes atera dutela. Entxe gorri berez. Huts orain handia, Paula Fuentesena, zeina. Bai, hiruan ia hartu du eta mostera joan da, eta bueno, horro beto beti jotzea. 12 tanto jokatu dituzte, ondo banatuta orain artekoak, zeina. 15 egiten dituen bikoteak lortuko du garaipena, Orozkon gaude. Pelota gehiegi zabaldu du orain Bai. Paula Garaik, 7. gorrientzat. Bai, indar gehiegi eman da. Bizkaiko emakume pelotarien batzarra ospatzen ari gara. 3. edizioa. Lehendabizi Kinela bat jokatu dute neskatuek paletaz gomazko pilotarekin, orain eskuzko partida ikusten ari gara eta ondoren elite mailako emakumeek 20 tantora partida jokatuko dute. 7-6, atzera Ainhoa Romerok, Paula Garai. Eta pilotari denek oso postura polita dituzte, ondo garatutakoak. Eta, bueno, ikusten dugu eskuz ondo moldatzen direla, baina ni badakit ere palas eraitzen direla eta nahiko ondo gainera. Iritsi eta eraman aukera orain Paula Fuentesentzat, Zabaleti Zabalera, Zaro. Ainhoa oso ondo moztutakoa, baina zeinen pelota zailak eraman dituen hortik. Hasieratik gainera Paula Garaik. Bai, defentsa lanetan oso ondo Paula. Ainhoa, pelotak ada luzeak eta laburrak tartekatuz. Bi atzelariak lan bikaina egiten ari dira. Bai, oso seguru jokatzen eta ondo esan duzu moduen pilotak tartekatuz, atzera moztutakoa bai Zabalera eta pilota gutxi faiatzen. Lan kutin, bai. Ipareta, Izaro iritsi da. Paula Fuentes entzat aukera eta tanto. Bai, hornekearen ondorioz nik uste pelota ez zailegia, faiatu duela hor atzelari gorriak. Baina horretik tanto gogorra jokatu dute lau pilotariek eta bueno. Boskarren berdinketa, zazpina ditugu. Paula Garai. Ainhoa traba pikin bat egin dio eta gero ezin izan du atzelari urdinak eraman. 8 eta 7 gorrientzat 15. Bai, lehen aipatu moduan sakea alterno egiten dute eta horrek asko nibelatzen du jokoa. Badakit ere Bizkaia mailan ere klub batzuek sake alternoaz gain ere batzutan egiten dutela proba moduan, tanto agaltzen dutenek sake egitea. Eta bueno, hori ere nahiko okera hona da. Eta bai, sake alternoa bai, sake galtu duenek ateratzea, jokoa horrekatzeko neurri egokiak direla uste dut. Oso egokiak, probak egin beharra daude. Estela litekeena da, pikoteetako batean sakatzaile handi bat izatea, sakea hartu ezkero akabo partidua. Bai. Eta era horretan, beste aukera batzuk ere badituzte galtzaileek edo galtzeko arrisku handiagoa dukatenek. Bai, azkenen helburua eskolar mailetan frontoian alik eta denbora gehien egotea da, jokoatzen.
eta ez 5 minutuko partidu bat egitea eta bidai luze bidai luze baten ostean etxera jatea. Kanto borrokatu hau ere eta azkenean hutsak erabaki du, baina aurrez jotako pelotaka da asko eta asko oso onak izan dira. Ikusi duzue Izaro nola iritsi den pelota horretara. Biaia Frontesarekin kolpea hartu du. Zuloa ikusi du zabalean Paula Fuentesek, antxe saiatu da tanto egiten, baina txaparekin egin du topo. Bai, pentsatu gabe zulora bota du, eta bueno, akatsa txapapera bota du. Orain bere atzelariak egin du hutsa, 10-7, orain arte ikusi dugun alderik handiena hauxe markagailuan. Bai, ez du ondo sartu eskuan eta txapapera ian zaio. Paula Garai. Bizi. Ainhoa Romero, ezkerrezera nun jartzen duen. Eskubiz. Izaro. Sartu da, atzeraria laguntzeko eta oso ondo atzeratu. Eskubiz Ainhoa. Ederra. Giro eta zaila, oso ondo. Ezkerrona duka Paula Garaik. Bai, oso ondo moldatzen da eskerrez. Aire. Olea, zera mandu Paula Fuentesek, botera orain. Bikote gorrian. Lotak ala bakarra jodu aurrelariak, beste guztiak Ainhoak. Hortxe du Izarok ez. Ainhoak jodu hori ere. Txapa gainean ezkerrez. Eskubiz. Izaro ezkerrez. Orain urdinak tanto egin nahian. Ainhoa, ekatuta behar du Lemoarrak. Bai, tanto oso luzea, oso tanto gogorra. Eta orain pentsatzen ari nintzen adin honekin nola jokatzen badute federatu mailara heltzen direnean ez dakitzen jokatu duten. Ainhoarekin goian segitzen duten eta orduak sartzen dituzten entrenatzen eta jokatzen. Bai, hori espero dugu bentsatia neska asko jarraitzen duten eta federatu maila eta mailen nesken nivela ere gora doan. Oso tanto ona jokatu du Ainhoa Romerok, baina nekearen poderioz azkenean bakarren bat utxegin egin behar. Eta ikusi duzue. Jotzera egan da eta ez du ondo sartu eta eskapatu zaio pilota. Berriz ere erason hasteko pronto, txapa gainean, zenbat pelota txar eraman duen hortik. Paula Garaik. Defentselanetan Paula ikaragarri, Paula Garaik. Izaro, ederki bildu du zabaletik. Ez da iritsi ezkerrez eramaten saiatu dena, 11-8. Bai, azkeneko momentuan gehiagi baztertu da. Eta hor goitik ezin izan du eraman. Eta bueno, pilota gozua da, baino pisua badeko eta jo, indarrez jo behar da. Pilota hori hirugarren kuadro batetik edo Frontesera eramateko. Bizkaiko Pelota Federazioan beste pilota batzuk ere badauzkatzu, koloderudunak. Bai, orain dela ja, hori da, orain dela 3 urte egon ginen hitz egiten pelotero ezberdinekin, pilota gozuak horretazko larruaekin egiteko. Eta azkenean pelotero naparrak, Ander Zulaikak ideia hori aurrera eraman zuen eta lortu gendun hori, koloretako pilota batzuk ateratzea eta arrakasta handia lortu izan dugu pilota horiekin. Batzuk txuriak eta gorria, beste txuriak eta berdeak. Eta prebenjaminena txuriak eta horiak. Danak oso gozuak, larru berezi batekin eta oso gozuak eta jokatzeko astapenean jokatzeko oso egokiak, oso pilota politak, Ander Zulaikak egindakoak. Durangoko azokan okerezpanago saldu zen dituzten? Bai, bueno, berak jarri zuen hor estan bat, bai, eta normalan beti pilota txuriak eramaten zituen eta hori, urten koloretazko pilotak eraman zituela eta pilota gabe gelditu zela, esan zigun. Kolore guztiak saldu zituen eta 6 urtetik aurrera pelota egokiak dira
frontoian lehen da biziko pausoak egin nahi dituzten entzat. 12:08, bikote gorria oraingoz aurretik, lau tantoren aldearekin, baina hemen ez dago ezer erabakita. Maila ona baitute laurek. Ainhoa. Paula Garai. Izarok atzera. Oso atzera, lautik. Ainhoa. Ez du behar bezala pelota hori beti gora ateratzerik izan Paula Garaik. 13. Gorrientzat. Bai, hor partidu luzea doa eta eskuek eta ja aukiko dituzte nahiko lodita. Azkenean esku muturra ez ba oso sartzen batzutan hori pelota gozu hogekin, mistekin ez, baina gozuekin bai, eskapatzen dira eskutik. Paula pelota baztertu. Eta tejada egin nahian, txapapera joan zaio Paula Garairi eta orain bai garaipena oso gertu daukatela Izaro Blankok eta Ainhoa Romerok. Bai, garaipena beraien eskuetan, azkeneko sakea. Izaro atera du. Paula Garai. Eta pilota asko eta asko baztertu dituzte bai bi atzelariek. Baina ezker eskubi ona dituzte biek. Bai, tortze helduko da, bai. Erdira botatako pelota, eskubiz orain Ainhoa Romero. Oso ondo. Paula Fuentes. Naita zabaldutako pelota horri azkenekoa izan zitekeen, baina eraman du Paulak ezkerrez, atzeutxe egin duen Izaro Blankok. Oso ondo melotu da ezkerrez eta hor ez dakit bote kaskarra egin duen edo ez duen ondo ikusi. Eta pelota erreza galdu du. Ez da ondo kokatu ez. Paula Fuentesek atera du. Aztertuta, atzeratuta, oso ondo beti gora ezkerrez Ainhoa Romerok. Erasoan hasi nahian. Paula Garai eta orain Izaro. Gozatu gabea. Ordeko aukera. Paula Fuentes. Sogortu. Paula Garai. Eta beldur barik, irikitzen dute pilota zabalera. Hemen alebinetan eta ez da kantxa ez da markatzen, baina Benjaminetan 8 metrotara markatzen du kantxa zabaleratik 2 metro kentzen ditugu. Eta bueno, azkenean jokoan ez du jokatzen dute eta bueno, aurrelaria gehiagotan sartzen da jokoan. Gaurko honetan ez dugu markatu, alebin eta infantiltarteko pilotariak direlako. Baina Benjaminetan bai, Benjaminetan kantxa markatzen dugu. 10 eta 14. 15 da partida, bakarra falta zaie gorriei, 5 oraindik urdinei. Paula Garai. Txapa gainean gelditutakoa, aurrelariak eraman du azkenean, Izarok abantaila atera nahi izan du eta amaitu da Orozkokoak egin duen tantoarekin. Azkenean 15 eta 10, bikote gorriak partidu irabazi du. Eta bueno, partidu polita ikusi duguna gaurko honetan. Inigo. Ainhoa Romerori hitz batzuk emango dizkiogu. Zorionak Ainhoa. Bueno, oso partidu polita jokatu duzue? Bai. Bai. Pozik gustora egindako lanarekin, hala ere kontrarioak pelota zaila asko eraman ditu, saiatzen zinen mozten luze jokatzen, baina berak ere defentsa ona erakutsi du. Oso ondo, oso onak ziren. Bueno, zuk eskuz eta palaz bietan jokatzen duzu? Esku pelota bakarrik. Eta horretan segitzeko asmoa daukazu? Bai. Ez daukazu tentaziorik pala hartzeko? Ez. Bueno, segizazu horrela eta ea zu bezala beste neska askok segitzen duzuen. Eskerrik asko. Zorionak. Frontoian hitz egin du, mikrofono aurrean baino gehiago, Xabi. Baina importantena horixe da, kantxan eman duen ikuskizuna berriro ere sarritan ematea. Palaz oraindik jokatzeko asmorik ez omen du. Eta maila honetako kuadrilak dauden bitartean ikuste izango dutela ilusioa aurrera egiteko. Bai, egia esan oso ondo jogatu du Ainhoak eta bai, eskuarteko txapelketan aritu da urten. Eta bueno, dirudi Palaz ez duela probatu nahi. Eta bueno, eskuz
jokatzen duen bitartean, nik uste etorkizun handiko pilotaria izango dela eta gehien bat hori, eskuz disfrutatuko duela. Esku utzi eta berriro palari helduko diogu berehala. Elite mailako lau pilotari ikusiko ditugu, jaialdiari amaiera emateko, Iratxe Benito, Leire Etxaniz, Olatz Arrizabalaga eta Ane Villanueva. Sarritan ikusi izan ditugu jokatzen, eta bere mailaren berri badakigu Xavier Santamaria. Bai, Bizkaiko pilotari honenen artean dauzen pilotariak ditugu orenkantzan. Eta bueno, Olatz bai Ane, aurtengo grauni txapeldunak, 22 azpikotan, eta aurreko urteetan ere gazte mailan txapeldun, eta bueno, Euskadi mailan ere txapeldun gelditu direnak, eta bueno, bikote sendoa, gainera ja urte asko elkarrekin jokatzen, eta bikote gorrian berez Leire Etxaniz, Tornosoloko atxelari indartsua, eta berriz Iratxe Benito Saratomoko pilotaria ausarta. Lehendabizikoak ez zuen balio, hemendik aurrerakoak bai. Eta hauek bai ikusiko ditugula zazpitik atzera jokatzen, eta aurrean ere tanto politak ikusiko ditugula ziur nago. Epaileen baimena badute, partida jokatzen hasteko, hortxe da. Ane Villanuevaren sakea, Leire Etxaniz. Pelota horrendi berotzeko dago, baina ikusi duzuen nun ipini duen, berotzen denean hortik atzera. 12 kuadro ditu Orozkoko pilotalekuak, eta pelota dezente atzeratuko dutela, argi dago. Bai, nik uste sortzitik atzera nahikotxo egongo direla, eta gero aurrean jokaldi egiterakoan oso azkar urtengo da pelota, eta benetan partidu polita ikusteko aukera izango duguna. Aztertu Anek, aukerakoa harrapatuko du Iratxek, begira, botea, bederatzi terdian, ia errebotera bidali du, lehen dabiziko tantoan, Iratxe Benito, pelota oraindik, hotz dagoela. Bai, Olatxek indar handiko pilotaria da, eta Leire askotan ikusiko dugu segurunik airez, pilota errebotera ez heltzeko, edo oso atzera ez bateko. Leire oso ondo moldatzen dan pilotaria da, bai eskerrez bai eskubiz, eta bueno, ikusiko dugu. Zer tanto egin duen, orain ere Olatz Arrizabalaga, goiko postura ere menperatzen duela erakutsiz. Bai, Olatz gaur egun onenetarikoen artean dago Euskadi mailan, eta bai aiz bai botez oso pilotari arriskutsua da, eta konfiantza handiz pelotara sartzen dena. Leire. Ane. Eta Ane kontraz pilotari eskertia, baina pilotak oso ondo baztertzen dituena, eta pilota asko buen asko egiten duen pilotaria. Horrean Iratxe, oso ondo moztutakoa, nola eraman duen Olatzek, atzera Leirek, ez du ikutu goiko txapa, pelota zaila eraman duanek. Iratxe, oso ondo utzitakoa, erne zegoen Leire baina barruan. Bai, denbora eman dio eta oso ondo jaso du Anek. Eta bi tanto hauetan ja zen olako nivela duten ikusten ari gara. Azte hiru tanto egin dituen Olatz Arrizabalagak, denak ezberdinak, denak bikainak. Bai, nivel oso honean dago, eta ez bakarrik aurten, horrek urtetan ere izugarri hobetu zuen, entrenamendu asko eta asko egiten dituena, eta gustora jokatzen duena, eta ikuskizun handia, beti pilotari hauek katxan ikusten ditugunen. Bukaera hona izan da, baina aurrez jo dituen pilotakadak ere oso onak, bat ezkarrez txokoan utzitakoa, gero atzera, eta azkena bipareta egiteko balio izan diona. Leire Etxaniz, lehen da biziko tanto egin nahian gorriak,
Oso urrutitik bipareta zaila zen. Bai, oso zaila, oso urrutik, baina bueno. Atxetik ere eskertia esan da errestasuna deko bipareta botatzeko, baina hor bai, hor urrutiegi botatakoa. 1-3 aurreneko tantoa egin dute Iratxek eta Leirek. Maiabiarrak atera du. Txapa gaina moztu eta hori ez du eramaterik izan Olatzek. Bigarrena Iratxek egin du 2-3. Bai, txapa gainean oso ondo utzi du, eta bueno, horapur bat igual oztopo egin, baina bueno, nik uste oso pilota zaila zela eta ez zela nahi gatuko, eta bueno, tantoa gorrientzat. Ezkerrez, Aixea atera du pelota hori Olatzek, barruan, bote egin baino lehen sartu da Leire, Ane, bizitasun hondiko kantuak ikusten ari gara. Bai, badu apurka pelota berotzen eta horrekin efektuak eta hori ere ikusiko ditugu. Olatz. Huts orain aurrenekoa. Olatz Arrizabalagak. Lehen da biziko berdinketa Irunakoa. Emakume pilotarien eguna bizitzen ari gara Orozkoko udal pilotalekoan 3. aldiz. Bizkaiko klub gehienetako ordezkariak etorri dira. Lehen da bizi kiniela jokatu dute paletarekin gomazko pilotaz. Ondoren 11 eta 12 urteko neskatuek esku pilotako partida polita erakutsi dute eta orain maila gorengo neskak ari dira gomazko pilotarekin. Iruna partida 20 tanto irabazten egiten dituenak irabaziko du festari bukaera jartzeko. Eta hortxe ikusten dugu zelan honek eskerrez paretatik paretera botatzen duela. Eta, bueno, airez eta oso ondo jokatzen ditutela pilotari guztiek. Leire. Eta Leire ere indartzu batzera. Ezkerro nahikotu. Zabaldu eginda. Etxanizek arazorik gabe. Gehiegi jetxi du pilota Iratxe Benitok eta tantoa orain urdinentzat. Lau eta 3, oraindik ez dute aurretik jartzerik lortu Iratxek eta Leirek. Azkenean txapapera botatako bi pilota jarraian, baino hauek tantoak lortzeko asko arriskatu beharko dute eta Ane, intentzio handiz egin du bipareta aurrekoan Olatzek, baina ailegatu da bai. ernibili da aurrelari gorria. Ze postura dituen Olatzek, Bai, goitik, betik, eskubiz eta eskerrez jokaldi danak menperatzen ditu, teknika aldetik ere pilotari oso ona, eta gero taktikoki be oso pilotari ausarta eta azkarra, zen postura menperatzen ditu eta errez ideia errez aldatzeko aukera hori badu eta partiduak oso ondo irakurtzen duena, pilotari oso kompletua bai. Eutsi Leire Etxanizek, bipareta hori txapara, intentzioa bai ona. Tantoa sartzekotan nik uste tantoa zala. Bai, jokoz kanpo geldituta zegoen aurrelari gorria. Guztiz engainatu du eta behin frontiza jotzen duenean gomazko pilota hauek oso azkar usteten dira eta atzera Leirek. Ane. Iratxe. Ane. eta nek ere hor erakutsi du kolpea ere badekola. Baina Leire atzetik pasetako duen airearekin oso zaila da.
Seigarren kuadroan botea eginarazi. Ane. Iratxe. Gehiegi jetxi du Ane Villanuevak eta aurreneko aldiz oraintxe jarri dira gorriak markagailuan aurretik. 5-4 Bizkaiko Federazioan aldaketa izan da presidente karguan Jose Manuel Fuentesen lekukoa Carmelo Ariz Navarretak hartu du eta ez daki Xabier Santamaria presidente berriaren lehendabiziko egunak zer moduzkoak izan diren lanez beteltakoak seguru asko. Bai, ointxe badabil pizkanaka ba bueno, federazioko atal guztiak aztertzen, bai ekonomikoak, bai kirol arloak. Eta orain badabilea lantaldea osatzen. Eta egun hauek, ba bueno, lan askoko egunak izango ditu. Baina bueno, zeiatuko gara Carmelo laguntzen eta hori, gauzak alik eta horren egiteko. Eta bueno, ekaineko hilabetea eta uztailean lan desente edukiko dugu. Dana proiektu aurrengo denboraldia prestatzen. Eta bueno, espero dugu aurreko urte hauetan egin ditugun txapelketak eta proiektuak ba, bueno, aurrera eramaten edo mantentzen behintzat. Bosna markagailua. Olatz Arrizabalaga erasoan. Leire pilota zailak eraman ditu. Ane Villanueva. Leire agintzera bera pasada pelotaka da honekin. Entoain. Gora. Bai. Kendu nahi zion Anek. Iratxe Benitori. Iratxe gainera aurrera joan da. Pilotaren bila. Eta nik uste Anek ikusi duela eta bueno, aurrelaria pasatu nahian ba, gora bota duela. 6-5. Eta partidu horrekatua. Bai. Ikusten nahi garena. Sakea orain txokotik atera du Leire Etxanizek. Ane. Olatz. Ez du nahi adina atzeratzerik izan. Leire. Ane. Hogeita 6 urte ditu Mailabiko atzelariak. Bere aurriliak 25. Gazteagoak dira urdinak. Meretzi aurrelariak eta 18 atzelariak. Tantoa urdin. Bai, oain akatzen nahiko pilota garbi batean. Eta normalean egiten ez dituen akatsak. Baina, bueno, zeina markak joan, baina partidua nahiko horra fiziko aldetik. Sakez egindakoa izan da. Gehiago aterako zela uste zuen eta azkenean pauso bat atzera eman behar izan du Leirek eta ezin gero indarrik atera pelota frontisean ipintzeko. Bai, hor ez da ondo kokatu errestuan eta ezin izan du pilota eraman. Eta inbete sake saia. Bai. Eta ingoan bai, oso ondo moldatu da. Begira, botea bederatzean, eraman ala ere Leirek. Txaloak. Ezkerrez orain. Larregi iman dio. Agazurik ez Leirek orain gainetik pasa nahi. Eutsi berriro Leirek. Txaloak bai jotzailearen zat eta bai erantzulearen zat. Pipareta orain. Berriro. Kanpora. Benetan zaila olatzek egin nahi izan duena, baina egiteko zorian egon da. Bai. Oso ondo sartu du pala, gainera efektua eman da eta guztiz postura, behartutako posturan. Hortxe. Bai, baina nahi eta botatakoa. Bai. Eta ia sartu zion, Bai. Eta zetxaloak armailetan. Bai, jendea posik ikusten ari den ikusizunarekin. Gehiegi arriskatu orain, lehen da biziko pelotaka da ere bipareta egitera joan da. Harrapatu du Iratxek eta aurrengoan ere bukatu egin nahi. Bai, maila honetan den aipatu dugu moduan tantoak lortzeko asko arriskatu behar eta Olatz ausarta da. Eta naiz eta berain pelota honetan utz egin urrengo jokaldietan berriro sartuko da edo berriro saiatuko da.
Aurrean utzi du Iratxek, gainetik pasa nahi du ezkerrez eta pasako du eraman hori ere. Korrika saioak egiten ari den Leire. Aurrera erakartzen ditu lehen da bizi aurrelari urdinak eta ondoren pelotak aldatu eta buruz gain pasatzen ahal egintzen da. Oso ondo Leire defentsa, oso ondo. Iratxek ezin. Ez ziren hain zaila. Hor zegoen, baino ez du ondo jo, ez du ondo enpalatu eta bueno, tantoa urdinentzat eta berriro berdinketa markai joan sortxina. Eta nik uste partidu maila arte holan izango dela. Oskarren berdinketa. Olatz. Leire. Bipareta ona. Harrapatu Iratxek. Eta aukera orain Leirerentzat pelota nahi duen tokian jartzeko. Errebote ingurura bidali du baina Airez. Bai, oso ondo batu da Airez. Eskatu Leirek. Iratxe. Ezkerrez atzera Olatzek. Aukera hobea du hau. Bien tartera. Gehiegi. Oso behan hartu du eta biparetak egitera joan da. Eta hor bai gehiagi arriskatuz txapaper. Atzelariaren pelota ematen zuen. Bai, agian igual lanek ez dio eskatu ez, betik ez dugun txun behintzat eta igual behartuta pentsetan ane atxean egongo sala sartu da eta gainera tantoren bila janda eta oso behartuta hor. 9:08. Leire Etxanizen sakea. Ane Villanueva. Leire. Erraz atzeratzen du honek ere. Bai, kolpe handiko pilotariak dira. Eta Leirek oso ondo enpalatzen duen pilotaria da. Eta oso zaila da goitik pasatzea. Kriston defentsa duelako. Iratxe. Leire. Gora. Bai, gehiagi arrotu du hor eta pilota gora eta berriro beste berdinketa. 6. Errebote ingurura botatzeko asmoa zuen bai. pilota hori. Erdira ikusiko dugu, lehenago zein iristen den. Sakea asko aztertzen ari da. Hain, barruan, bai. Bai, ez du horma ikutu. Bipareta berriro eta txapak eragotzi du tantoa. 10 eta 9 asko arriskatzen ari da eta azken aldian gehiegi utxe egiten ari da. Nahiz eta jokaldi harrigarriak izateko zorian gelditzen ari diren asko eta asko. Nik uste hiruzpalau tanto zuzenak izango zirela, baino galdotakoak eta azkenean nik uste utz gehienak olatzenak izan direla gehiagi arriskatzagatik. Baina, bueno, hori da bere jokoa eta Zer asmatzen duen hor. Bai, ziur nago asmatuko duela hurrengo jokaldietan. Ane, Leire. Erdiak egin dituzte gorriek. Urdinei bat falta zaie oraindik. Ane. Iratxe. Leire. Jokoan utzitakoa. Amarna. Oso ondo jaitsitakoa, eskerrez, eskaira irez. Eta jokaldi horrekin bi fallo esan ditu aurretik, baina bengoan tanto zuzena eta berrio ere oso ondo kokatuta Olatz kantxan. Andaren sakea, erdiko sakea da. Iratxek Airez erantzun dio. Olatz.
Hori ere bai. Zelako pelota. Kanpora, erabat engainatu ditu bi aurkariak, baina kanpora botatu Olatzek pilota 11 eta 10. Bai, askotan gomaz ez da ikusten jokaldia egitera joan da. Eta gutxigatik bueno, bai, nahiko bota du Zabalera. Eta bluze. Izango da, beste sake bat aterako du Leire Etxanizek, zenbat pelota txar eramaten ari diren maila biharra. Bai, karagarri. Leire. Hane. Olatz. Leire, bila bateko moduka zuen Olatzek. Oso ondo bazertu du hor, baina ondo doltu da berriro. Hane Villanueva. Txekoan toki hartu du Iratxek, bipareta orain bai. Oingoan bai. Maite garrena. Oso ondo ikusi duzuloa eta hirugarren kuadrotik, biparetara sartu da. Eta tanto ikusgarria. Jokaldi guztia menderatzen ditu Olatzek. Beraz, aukera asko ditu aurrean. Eta aurkaria ondo kokatuta ez dagoenean, iaia guztiak tanto ikusten ditu. Iratxek airez, Hane. Bipareta. Olatz. Zuloa txokoan dago, hortxe kokatzen saiatu da pilota, Hane. Berriz ere bai, atzelari urdina, gainera torri zaio pilota. Olatz. Eiegi, jetxi du pilota 12 eta 11. Eta Iratxe Benito bere lan ikaragarria egiten atzelari laguntzen. Eta nik ez dakizan pilota feiatu dituen, gitxi. Bai, bat zabalean. Bat igual. Eramateko. Bai, ez duena hor palatu. Eta besterik ez dut uste. Oso lan ona gaurkoa Iratxena. 12 eta 11 gorriak aurretik. Leire. Ez da nekatzen, pelota zaila asko eraman ditu atzera eta aurrera. Txokoti Zabalera ere badabil. Bai, partidu asko eta asko jokatutakoa maila honetan eta oso ondo prestatu da gauzen pilotariak. Hau ezin izan du. Bai, justo horrela joan da txokoa Santxera, justo Olatzek entzun duela eta oso ondo atzera bota du. Eta oso pilota zaila zan. Oso zaila izango da Olatzen kontra jokatzea. Berdin, uz dezake pelota postura berean hori da, errebotera. Postura berean jokaldi ezberdin asko egin alditue, beraz ez da erraz esango bere kontra jokatzea ez. Begira. Oso atzean jarri, orain jokaldi egiteko aukera aparta, oso bipareta ona izan zitekeela ematen zuen, baina kanpora bota du. Bai. Gaur partida ofiziala izan balitz, kanporak eta izan balitz, agian ez zuken hainbeste arriskatuko. Ez dut uste. Ikuskizuna eman nahi du eta tanto asko bidean gelditzen ari zaizkio. Hogeita 5 minutu berehala beteko dira. Partida jokatzen hasi direnetik, 13 eta 12. Bederatzi berdinketa orain arte. 10. bila urdinak. Leire Etxaniz. Atzera. Eta horren izan du eraman, baino botez nahiko eroso ere. Airez ere, baino gehiagotan ikusi izan du horren botez jokatzen. Eta bueno, partidua luzera doa eta bain etorriko dira, nik uste igual neke ondorioz piloterekin dituzten akatsoiek.
Ane. Leire Etxaniz. Abiatu da, baina ez da usartu Iratxe. Leireri utzi dio, Airez orain. Oso ondo Airez orain. Olatz. Dura doa. Hortxe du aukera orain. Beste bat. Hori ez. Bi galantak eman dizkio jarraian aurrelari urdinak, 13 eta 14. Ongoen bai, tanto batzen lortutakoa. Eta gogotsu eman da. Tantoa berriro. Gorrientzat. Orangoan jokaldi egiten hasi eta huts egin duena Ane Villanueva. Eta 15 eta 13 markailuan. Zabalera Olatzek, bipareta ona. Ez du errepatuko. Azte bipareta sartu dio orain Olatzek. Iratxe Benito, 16 eta 13, aspaldiko alderik handiena. Bai, eta Iratxek lehen aipatu moduan oso ondo jokatzen, oso seguru eta aukera duenean ere oso ausarti. Olatzen nibeleko horrelari baten kontra jokatuta jakinda. Ane Villanueva. Leire. Olatz. Txolkora bildu. Leirek eskatu orain. Ez dio indarrik eman nahi izan. Ane. Iratxe. Ane Villanueva. Airez Iratxe. Airez Ane. Hor gehiagi arriskatu barik. Gaitzu du pilota. Iratxe. Txapa gainean moztu. Ondo iritsi da Olatz. Eta oso batxera gainera. Ez du eramaterik izan aurrelari gorriak 14 eta 16. Bai, ez du ondo hartu. Pilota Iratxek eta errebeseraz jotxeraian da. Eta nahiko behartuta eta zin izan du eraman. Bitantoren aldea markagailuan, Orozkoko udal pilotalekuan gaude. Emakume pilotarien eguna bizi izaten ari gara. Ekitaldiari partida honek emango dio amaiera. Lau tanto falta zaizkie gorriei, 6 urdinei. Iratxe Benito, Ane Villanueva, Leire, Erki jotakoa, Eutxianek. Bai, Leire fresko ikusten dut, neko fresko, korpa aldetik eta. Askotan esan izan dugu futbolean ere ibilitakoa dela. Bai, eta fiziko aldetik ere hori nabarituko du, segur nago. Bote egiten utziko dio pilotarianek. Ea Iratxe sartzen den, sartu da baina minik egin gabe. Ipareta Anek. Olatzen eta aukera. Atzera gizegoen. Eta pilota ezin. Tontua oso garrantzitsua bikote urdinaren txat. Hortzekotan ondino partiduan sartuta. Ondo moztutakoa, motz-motxean. Pilota saia, eramandakoa. Saia. Ane. Olatzen eta aukera ona. Eta jaisten hasi da, ez asmatu. Leirek bai, atzeratzen. Uste baino gutxiago egin du erdialdera pilotak eta eraman gabe utzi du
Hane Villanueva, 17 eta 14 jendea gozatzen ari da armailetan. Bai, partidu benetan polita ikusten ari garena. Akatsak bai, baino jokaldi ederrak ere bai. Eta erakustaldi moduko partidu batentzako ikuskizun handia ikusten ari garena. Ordu erdi oraintxe bete da. Kanpora. Bai. Pilotan oso goian jonta, paretan. Azkenean egindakoak baino gehiago utxe egin ditu Olatz Arrizabalagak. Baina pilotan zenba joka dezaken erakutsi du. Bai, Olatzek jokatzen du pilotan da gaur egun. Baino erakutsi du hori gai dela edonorren aurka lehiatzeko jokamolde honetan Euskadi mailan. Hane Villanuevak erantzun dio Leire Etxanizen sakeari. Iratxe Olatz. Ederra doa. Oso atxera ez dakit erango duen. Eta hori de bai. Erraz, gainera. Ikaragarri Leiren partidua. Ipareta. Txokoan utzi, hau ere harrapatuko dute, baina huts egin du jokaldia egiten hasita. Iratxe Benito 15 eta 18. Bai, zirudien pilota saia zanik. Baina, nahiko korrika egin du aurreko tanto, tanto honetan. Eta nik ez dakit bipareta jotzera edo dejada botatxera, ez dakit igual gauza gehiagi buruan, eta azkenean txapapera. Leire. Ederki atzeratutakoa, baztertutakoa. Zabaletik zer egingo du, Olatzek, jokaldia berriro. Txapapera joan zaio, 19 eta 15. Hor, pilota errezegi. Olatzek faidutakoa. Eta hori ikusten dugu, nik uste igual Zabalera mostera ian dela. Zabaletik Zabalera. Eta azkeneko sakea pasa segitukotan, Leirena. Torkizkanpo zegoen Leire eta eraman du bai. Iratxek eraman behar izan du. Ingoan. Zortzitik Leire. Oso ondo galtzen da Leire. Aurrean orain, hori ere bai. Kilometro batzuia da egindakoa da Leire parti honetan. Jendeak eskertu du. Txaloa behin baino gehiagotan jo diote tantoren erdian. Oso ona. Ezkerrez Jada moduko bat egin du Olatz Arrizabalagak eta ez dute harrapatzerik izan. Bai, tanto ikaragarria hor txokoko dejada horrekin. Leire. Hane. Iratxek ondo bukatu nahiko dut. Aldela jokaldiren bat eginda. Ezkerrez ondo. Ipareta oso ona, Olatzek 17 eta 19. Honen bai, asmatu duela. Jokalden lortu duen bigarren tanto dela uste dut Ezkerrez. Batzuk ere faietu ditu, baina tanto zuzenak bi. Eta aurkaria txokoan egonda oso ondo aprobetxatzen du Zabalera, Iparetako jokaldi honekin. Eta mazazpigarren tantoa. Hane. Leire Etxaniz. Olatz. Eutsi atzetik Hanek. Leire. Eskatu Hanek. Iratxe beti gora. Leire Etxaniz. Pilota zaila doa igual. Azkenean ez da sartu. Ezkerrez jarri da Iratxe, hortxe du Olatzek sartzeko aukera. Hori eramango aldu. Ezin. 18 eta 19 lau tanto jarraian egin dituzte urdinek. Tandino ez da baitu. Gaurko azkeneko partida. 9 berdinketa.
egin dituzte orain arte, 19koa 10. litzateke. Aneren sakea. Leire Etxaniz. Anek aurrean utzi. Olatz. Leire atzera. Behartuko du, Ane. Oso ondo, Ane. Kantxaren erdian orain. Atzelari urdinak, gora bota du pelotarik errezana. Eta garaipena azkenean Iratxe Benito eta Leire Etxaniz entza, Xavier. Bai, azkenean partidu borrokatua, tanto politasko ikusi ditugunak, jokaldi politak, jendea gozatu, eta erakustaldi moduko partidu bikaina ikusi duguna. 10. berdinketa ez da iritsi azkenean, eta berdiratzigarrenarekin gelditu da garaipena azkenean. Gorriek lortu dute, eta berehala sari banaketa egingo dute. Bai, sari batzuk ditugu hor prestatuta, eta, bueno, lehendabiziko saria Olarreta klubarentzat izango da. Eskola kirolean neska gehien dituen elkartearentzat. Eta gero beste sari pare bat, Orozkoko udalarentzat eta Orozkoko Olgeta pilota taldearentzat egindako antolakuntzagatik. Bien bitartean, irabazleetako batekin hitz egin nahi genuke. Leire Etxaniz berehala gerturatuko zaigu, eta ea zer dion Mailabiarrak. 35 minutuko partida bukatu, garaipena lortu, zorionak, Iratxe, nekatuta? Ba, pixka negatute bai. Ez, esango zenuela uste nuen, naiz eta hainbeste korrika saio egin? Ez, nekatu beti itxen da, nahi da korrika gutxien, jolasteko beti nekatzen da. Bueno, eta Olatz bezalako pelotari baten aurrean zaila da jakiten unutzi behar duen pelota eta atzera eta aurre ibili behar. Bai, Olatzekin eskubiekin emototzen ondo, eta ontsa botako zuarma diku, ontsa atzera, da ez dakizu zerrengo den. Gehiegi errexatzen du, hori bai, gaur etzan kompetizioko partidua eta agian horregatik, ez? Bai, batzutan larrei arrizgeten da, baina bueno, lehen geixi arrizgete ban, da ikesi dago apur bat aukeretan no se arrizgau da hori da, bueno, gaur zibizinio izeneran, ba, igual horraitxik arrizgau da geixa. Bueno, saio politak, Iniela, orain zuen jokatu duzuena, eta tartean neska gazte batzuk ikusi ditugu, eskupelotan oso ondo jokatzen. Bai, oso ondo jolasten dabe, eta ia geixa neskak animeten dizen, bai palara, bai eskure, da kiroldanetan. 3. aldiz, antolatu dute, emakume pilotarien eguna, polita horrelako festa bizi izatea. Bai, beti izaten da, emakumiek ikustie jolasten, ba, beti mutiei aukera geixa mototziolan jolasteko eta neskei aukerien moti oso politxe da. Zorionak? Eskerrik asko. Leire Etxanizen hitzak izan dira, Grauni txapelketako irabazlea izan da, bere doaien berri eman du eta apur bat nekatu dela aitortu du. Ez genuen uste horrelakorik esango zuenik, nik uste beste partidu bat jokatzeko dagoela oraindik, baina bai, pixka bat nekatu da. Bai, partidu oso gogorra jokatu duena, eta, bueno, kantxan aurrera atzera botez airez defentsa lan ikaragarria erakutsi du Leirek, eta partidu benetan gogorra berentzat. Eta hor, irudietan ikusi dugu Joseba Arrizabalaga Olatzen aita. Sari banaketako oraintxe hasi dira, Larrabetzuko Olarreta kluba izan da, neskak gehien ekarri dituena. Josu San Pedro Orozkoko alkateak eman dio saria klubeko presidenteari. Bai, Gorka Saratxu, Larraitzuko presidentea jaso du plaka. Ba, eskola kirolean neskatu gehien duen kluba dalako. Lan ikaragarria Olarreta klubarena azken urte bi hauetan egindako. Eta lehen alkateak saria eman baldin badu, orain saria hartu egingo du. Bizkaiko Pilota Federazioaren izenean, Iker Gardokik emango dio. Hortxe dizue, Orozkoko alkatea, duela 2 urte gogora dezagun lehendabizikoa Mailabian. Leire Etxanizen herrian antolatu zuten, 2. Zeanurin iaz, aurten Orozkon, 3. eta oraindik Xavier ez duzue jakingo, 4. non izango den? Ba ez dakigu, ondino hori presidente aldaketarekin ez dugu pentsau, baina bueno, seguru nago urren urteetan ere emakume pilotari eguna ospatuko egingo dela. Eta egun berezia neskentzat, eta nik uste
jarraitu beharko dugula honen moduko pilota jarduera kantolatzen. Mikel Isasi, Olgetan klubeko presidenteari eman diote orain antolatzaileek saria, eta hasieran ikusi dugun moduan, bukaeran ere, jaialdian parte hartu duten neska guztiak bilduko dira elkarrekin agurtu aurretik argazkia ateratzeko. Batzuk txuriz jantzita, beste batzuk kalez jantzita, baina neska guzti hauek pelotan egiten dute, gehienak paletaz. Gaur egun eskuz jokatzen ari direnak ere asko dira. Eskolartekoan esaterako lehen Xavier Santamaria Bizkaiko zuzendari teknikoak esan digu 60 hartu dutela parte, eta hori antzematen da, maila gero eta hobea baitute, hori nabaria da. Bai, azkenean hain dela 4 urte jarri genuen martxan, proiektu pilotu bezala, nesken txapelketa, eta, bueno, 3 urte jarraian ja txapelketa moduan jokatuta ikaragarri gora joan da, eta azkenean aurten 61 neska ditugu eskuz, eskolar mailan, eta, bueno, lanaren emaitza hortxe dago. Eta, bueno, aukera aprobetxatu nahi dut ere Eureskoko klubari eskertzeko, astean zehar egindako lanagatik, kartelak ipintzen, gobidapenak banatzen, eta, bueno, frontoia nahiko polito gaurko honetan, eta ikuskizun ikaragarria gaur bizi duguna. Ederki ba, Xabier Santamaria, eskerrik asko, urren arte, ondo segi. Eskerrik asko Inigo, urrengo arte bai. Datorren asteburuan berriro pilota izango dugu hemen Euskal Telebistaren 4. katean, berriro Bizkaitik, kasu honetan Mailabian Biharko Izarraren txapelketako finalak ikusgai. Ondo segi, datorren asteburura arte.